Maia, hirugarren galdera. Zeintzu dira Bizkaiko Foru Aldundiak lehen sektorearentzako, landa garapenarentzako dazkan, ipinita dazkan erronka edo helburu nagusiak urte hauetan? Bueno, lehen aipatu duten modura, Bizkaiko Foru Aldunditik diru laguntza zuzen batzuk emon diraz. Txoke plan, aipatu duten txoke plan horretan bebai, aurre ikusten diraz, neurri batzuk dirazela laguntza zuzenak, eta beste batzuk izango dirazenak epe ertain edo luzeagoan egiteko neurriak, eta horretan lanketa bat eukiko dugu, eta horra gertuko dira bebai, ze neurri ipini beharko dugu zen, benetan mairatu dirazen arazo horregi aurre egiteko. Baina horretatik aparte, erronka batzuk badagoz sektorian, estrukturalak, eta izango litzatezke modernizazioa, hau da, ustiategiak asko mejora dira, sanidad animal, horretan baita manejoan, eta gauza asko hobetu dira, baina modernizazioan gauza asko badagoz, makinariza hobiagoa izatea, azken finean, rekurtsoak optimizatia, eta denborak bebai murriztia, laneko denborak, eta eta hori lotuta egongo litzateke bebai, beste erronka handi bat dana, dala belaunaldien relebo generazionala esaten dana, belaunaldien relebo hori. Azken finean, gazteriziak bebai ikusi behar dago, atraktiboa izatea lehen sektorea, eurak bebai, pausu hori emoteko, eta sektorera dedikatzeko, oso arazo potolo bada hori, adibidez, beste sektore batzutan izango da, baina lehen sektorean hori oso garbi ikusten den gauza bata. Gero digitalizazioa bebai, benta digitala, hori bebai hor dago mailan, eta hor lanketa eitzen gagoz. Gero bebai parte hartzen gagoz, landa eremuko planian, landa garapeneko planian, eta egongo dira zen erronka desberdinari aurre itzeko, hartuko guzen neurri desberdinak. Eskerrik asko, Maia.